Bueno, eske etapa honetan, nerabeak ez daki kudeatzen sentitzen ari dana. Eta ez da intentsio guri fastidiatzeko egiten dutena. Edo guri molestatzeko hori gezurra da, berriro argumentu oso simplista da. Ojala, hola izango bazan, ez? Kontrakoa da. Beraiek esperimentatzen nahi dira emozio guztiak bakoitzarekin noraino iritsi jakiteko. Eta hori segun nola kudeatzen den baita inguruan nola ulertzen den, momentu batean da ezaugarri bat eta ondo ulertzen dena, edo gerta daiteke hori ondo eskudeatzea eta bestelako arazo batzuk sortzea, ez? Oso presente dutzen ere nerabezaron, bullyinga jasaten hasi nintzanetikan, oso triste sentitzen nintzen, ez dakit zian gauzak ernitulako ulertzen, askotan pentsatzen nulako zeatikan ni, ze bat tokatu zait, nei. Orduan egia da, emozioi oso presente ukiet beti. Uain kudeatzen bakit, ze nik uste emozio guztik sentitu behituzula ez, baino oso presente hontzan emozioen ere nerabezaron. Niretzat ahotz bat zeu nire buruen, ezate zitena baina ez da nahikue, flakain berdezu, onartu izen berdezu. Nik ispirura bitzen enitzen beine ondo ikusten. Osa, niretzat, beine etzan nahikue, ordon bai esango nuke, nik personalmente nire burue bai identifikatzela pozetik, baino nire bizien partea handi bat tristura neon dana. Eta pentsatzen hon, hori, nire bizio zuola izango zala, laxe tokau izen zalako. Ez dakit, ez dinet esan zeatik neon triste. Ez da ostergati bat. Azkenin depresio baten egotea ez da zuk aukeratzezula sentsazio jo dago faktore bat eragiten dizuna triste egotea o sentsazioi. Zezkenen, ni behit izango, depresio bat ez da triste egotea edo azerre egotea. Depresio baten sentitzen zuna da mezkla bat. Mezkla bat sentsazio oso deseo osoa, baina ez da tristura bat. Zerik esaten un, ojala triste egotea. Ojala. Eske, triste egotea ez da hau. Da beste gauza bat.